Herritarrentzako etxebizitza eskubidea bermatzea ezinbestekotzat du Lezoko udalak, hori hala etxebizitza plan bat sortu eta onartu berri du. 5 egitasmo nagusi proposatzen dira bertan, besteak beste Jaurlaritzari eskaria bidaltzea Lezo tentsio handiko udalerri izenda dezan. Etxebizitza plana osatzea erabaki genuen batetik, merkatu legeak gaur egun eragina daukalako etxebizitzan oraindik ere eta ez du eskubide hori bermatzea uzten erabat. Bestetik lurran eta etxean espekulazioa oraindik ere hor dagolako eta geroz eta handiagoa izan daitekelako eta hain zuzen turismoak ere baduelako bere eragina horretan. Hori ikusita bazegoela iniziatiba bat edo estatutik onartutako lege bat zeinaren bitartez herriak edo eremuak tentsio handikoak izendatu zitezkeen eta horiek udalei ematen zieten horrelako eskumen bat hainbat neurri hartzeko, bide hortatik plan bat egitea erabaki genuen, batetik izendapen hori lortzeko eta bestetik hemendik eta 3 urte barruko ibilbide hori edo markatzeko. Lezoko udalaren etxebizitza planak 5 asmo edo ekintza nagusi jasotzen ditu. Batetik jaso dugu babes publikoko etxebizitza parkea handitzea, ez? Azkenean merkatuan eragin nahi baldin badugu, eskaintzan ere eragin beharko dugu. Beti ere eskaintza hori izan dadila arautua eta baremo edo balore batzuen artean. Hortaz, hainbat eremutan babes ofizialeko etxebizitzak eraikitzen ari gira eta aurreikusiak ere badaude hainbat eremutan. Bigarren egitasmo modura hartuko genuke hutsik dauden etxebizitzak merkaturatzea. Honekin bilatu nahi da merkatuan etxeak prezio eskuragarrietan aurkitzea eta bestetik hutsik dauden etxeak eragoztea. Ordan merkatuan jartzea eta merkatuak eskaintzea etxebizitzak erosi edo alokairuan hartu nahi dituen horiei. Horretarako ondasun higiezinen zergaren gainean eragin dugu, 50% obaria ezarri dugu etxebizitzak Eusko Jaurlaritzaren bizigune programara bideratzen dituzten hoientzat, bestetik 100% errekargua aplikatuko zaie hutsik dauden etxebizitzei eta horretarako azterketa bat egin dugu identifikatzeko zein edo zenbat etxebizitza huts ditugun eta gaur-gaurkoz 115 etxe identifikatu ditugu. Eta bestalde, badugu asmoa etxebizitza merkaturatzea galarazten edo galarazi dezakeen birgaitzea bilatzeko edo bideratzeko neurriak bilatzea. Izan diru laguntza, izan zergetan eragitea, dena delakoa. Azkenik bai esan, 100% errekargua aplikatzea erabaki badugu ere, aukera badaukagula 100-150 arteko igoera aplikatzea legeak hori bermatzen dulako. Bestalde, legeak zerga honetan eragiteaz gain, kanon bat aplikatzeko aukera ere ematen du. 3. egitasmo moduan, zailtasunak dituzten kolektibo horiei laguntza ematia izango litzateke. Etxebizitza eskuratzeko aukerak ez dituzten kolektibo bat badela gazteena. Horiekin zer, Gaztelagun eta Emantzipa programak ditu Eusko Jaurlaritzak martxan, horietan 36 lezoarrek eman dute izena eta horren berri emateak uste dugu ekarri dezakeela gainerakoek ere eskatzeko aukera izan dezaten. Hori gaztei dagokienez. Eta bestetik, egoera zaurgarrian dauden pertsonak edo kolektiboak, ez? Horretara bideratzen ditu udalak gizarte larrialietarako laguntzak hain zuzen, eta badaude alokairura bideratutakoak bereziki, eta horiek 26 etxetara iristen dira. Eta gero, Eusko Jaurlaritzak ere etxebizitzarako prestazioa ematen du, eta horren zabalkundea ere emateko asmoa badugu, izan ere 100 gora izan daitezke horien onuradun. Eta azkenik badago promozio, babes ofizialeko etxebizitzaren promozio horietako etxebizitza bat, udalak eskuratuko du, eta egoera zaurgarrienean dauden pertsonei momentu batean eskaintzeko modua hartuko du. 4. egitasmo modura etxebizitza turistikoena, ez? Egia da Lezon ez duela eragin handirik gaur egun, baina Donostialdeatik eta Donostitik egin gertu egonta, iritsi daitekeen arazo bat izan daiteke eta horri ere aurre egiteko neurriak hartuko ditugu.
Eta azkenik, eta lehen aurreratu dudana, bosgarren egitasmo modura koordinazioa, ez? Erakunde arteko koordinazioa, hain zuzen etortzen dena, eskumen falta edo horretatik, bai Eusko Jaurlaritzarekiko koordinazioa eta baita eskualdea ere izan daiteke horretarako baliabide. Bada denoi eragiten digun arazo bat, lehen esan dugun bezala, oarsoaldea ez da salbuetsita dagoen eremu bat, eta bulego bat sortu edo horretan neurriak hartzeko aukerak aztertuko ditu. Esan bezala Eusko Jaurlaritzarekin ere koordinatzeko intentzioa badugu eta hitzarmenetara iritsi gaitezke, ezin. Behin etxebizitza plana onartuta Eusko Jaurlaritzara bideratuko da Lezo tentsio handiko bizitegi eremu izan da ezaten eskatzeko.